Ikusmin handia zegoen larun bateko partidaren atarian. Hirugarren mailako Zarautz Lagunonak partidua jokatu zen astin larun bat arratzaldean eta Azpeitiarrak nagusitu ziren utz eta biko markagailuarekin eta garaipen horri esker Aitor Zulaikaren mutilak hirugarren mailako lider berriak ditugu 16 punturekin. Lagunonak taldea lehenengo postuan kokatzen zaigu, beraz 7 jardunaldi jokatu ondoren. Zarauztarrek ordea beko postuetan jarraitzen dute orain arteko 7 partidetan 5 puntu lortu dituztelarik. Partida parekatua izan zen, batez ere lehenengo zatian. Bi taldeak ondo jokatu zuten eta beren aukerak izan zituzten eta Zarauztarrenak izan ziren lehenengo ordu erdi horretan garbienak. Hona hemen Alex Silvaren burukada gutxigatik kanpora joan zena eta benetan aukera polita izan zuen hor Zarautzek markagailua irikitzeko. Lagunonak taldeak berehala erakutsi zuen, etzela ez arratzalde pasa etorri Zarautzera eta berehala ikusiko dugun eskerkadarekin eta falta jaurtiketa batekin arriskua sortu zuen Jaka Atezainaren inguruan. Hor eskerkada edar hori, kanpora atera zena eta falta jaurtiketa ere gutxigatik kanpora joan zen eta Zarauztarrek berehala erantzun zuten, esan bezala lehenengo zatia polita izan zen, bi taldeak ondo ipinita zelaian eta gol baten garrantzia argi zegoen bi taldeak bazekitela eta lehenengo gol hori lortzen zuenak partida irabazteko aukera asko zituen. Hor Zarauztarrek izandako beste aukera garbi bat, ondo eramandako jokaldi bat, baina azkenean Atezainak ikutu egin zuen eta baloia kanpora joan zen eta Lagunonakek ez zuen barkatu urrengo jokaldian. Orbegozo bikain barneratu zen eta Aitzolek area txikian doi baloia sareetara eraman zuen. Utz eta bat Lagunonak taldearen alde, Orbegozoren jokaldi bikaina eskerretik eginikoa arean sartu eta pase bikaina eman zion Aitzoli eta honek atzelariei aurre hartu eta utz eta bateko aipini zuen Astiko markagailuan. Hortik aurrera, egia esan, ezer gutxirako denbora izan zen lehenengo zati horretan. Zarauztarrek beren aukerak izan zituzten, Lagunonakekoak ere bai, eta kanpotarrak aprobetxatu zuten beraiena, utz eta bat, eta lehen aipatu dugun bezala, gol batek garrantzia handia zuen partida honetan aurretik ipintzea, benetan garrantzitsua zelako nolabait gero kontraerasoan jokatu ahal izateko. Bigarren zatiko irudiak ari zarete ikusten, bigarren zatiko lehen minutu hauetan ere kanpotarrak izan zituzten beren aukerak, begibiztan Orbegozoren alegina, azkenean ezerezean gelditu zena, eta Zarauztarrak ere alegindu ziren nolabait markagailua berdin zen, baina lehenengo minutu hoietan hor Silvaren beste burukada bat kanpora joan zena, eta Lagunonakekoek jaurtiketa hori Jakak erantzun bikaina eman ziona areaz kanpoko jaurtiketa horri. Baina lehenengo minutu horietan esan bezala, zelai erdian galdutako baloi batek kontraeraso hau ekarri zuen, atzelariak ezin baloia behar den bezala urrundu, Orbegozori ailegatu zaion, eta honek ez zuen ez barkatu bigarren aipiniz, 56. minutuan. Bigarren zatia hasi eta minutu gutxira beraz, Lagunonakek tartea zabaldu zuen markagailuan, hor errepikapena, zelai erdian lapurtutako baloia, atzelariak ezin behar den bezala urrundu, eta Orbegozok egal batera jaurti, baloia doi, saretara, utz eta bi Astiko futbol zelaiko markagailuan, eta hor jada partida guztiz erabakita gelditu zen. Hortik aurrera, Zarautz gora joan zen, atzean utzune asko utzi zituen eta Lagunonak taldeak kontraerasoan ia hirugarrena egiteko ere sorian izan zen esan bezalaxe partidako azken minutu hoietan. Hona hemen falta jaurtiketa batetan Zarauztarren beste alegin bat eta lehen aipatu dugun bezala kontraeraso azkarretan Lagunonak taldeak hirugarrena sortzeko aukera asko izan zituen, hona hemen hoietariko bat adibide bezala. Kontua kontu, utz eta bi, Lagunonak taldea nagusi, 7 partidetatik 6retan ez diote golik sartu Tejera Atezainari, hor Lagunonak taldearen sendotasuna erakusten duen adibide bat edo datu bat. Eta momentuz, Zarautzek ez du partidaderik irabazi aurtengo denboraldian. Bi entrenatzaileek labur bildu ziguten partidan gertatutakoa. Nik uste nahiko partidu orekatu izan den, berdintzu esateko. Eta guk aurretik jartzeko suertea edo suerteaz asmatu indego aurretik jartzen. Eta gero ez, biharrengo zati nik uste hobeto ongela zelaien, Zarautzek arriskatu indu aldaketekin. Eta nik uste biharrengo zati hortan gehiago izan gela eta biharren gol bat sartu eta beste batzuk sartzeko aukera izan deula. Eta ekipoa gure oso ondo ondala, bai fizikoki, bai taktikoki eta bai teknikoki, ezta. Orduan, momentuetan gelditzaitan gauza bakarra da ekipoa zoriontzea,
eta Zarautzi suerte ikonen opeatzea, ez da. Beraiek, bazekigun beraiek nola jolasten zuten, nik uste du beraiek ere nola jolasten genuen guk, eta nahi genuen hasieran pixkat ritmo sartu partiduai, eta nik uste dut gainea lortu degula, eta bazekigun partido izango zala saia guretzako, okazio gutxikin, lehenengo 25-30 minututan euki dugu bi onak sartzeko, gure delanterua buruakin kanpoa bota indu, gero arrutik ere atezainekin euki du baten kontra eta atezaina para indu eta kornerra junda. Eta nik uste dut hortzen euki du gure posibilitatea partidu irabazteko, aurretik jartzeko. Bazekigun lehenengo ekipoa jartzen zala aurretik, partidua erdila baino askoz gehiago zakan irabazteko eta holaxe gertatu da. Bi ekipo ikusten pilo bat baloia euki, jolastu atzetik, eta gustatzen biloi baloi atzetik egon. Beraiek, behatzia Orbegozo jokalarion bat indu, eta Aitzole gola sartu gu, gaina Zarautza. Bat eta utz jungea denak atzeren aldira, eta gu hasi geha bigarren zatia nahita berdintasuna egiten genuen buelta emateko, baina pase bat atzian gaizkin dugu, moztu indigute baloia, gaina oso aurrian eta bestia bakarrin zegoen eta gola sartu dugu. Nik uste dut bi akatsa handia egin dugu eta azkeneko 10 minutu partida gehiagi iriki dugu eta auki dute beste bat ere sartzeko, hasi que azkeneko 10 minutu alperrikan.